Kaixo. Ze bakartzeko zeneko zute? Igual. Eguneko menua. Bai. Zenean, eh? Bai, hori da. Berikasko. No? A ber zer jartzatzen. Curiosidad, eh? Sí, zer zen? Ba, uste dut entxala da, zala. Bueno, txator. Entxala da, honegin. Eskerrik asko. Igual. Bai, no? A ber, servitu zaite, bueno, servitu nazu. Naikua, naikua, azukera egin marko zuzera baita, ez da? Pixka gogorra dago, ez? Ez duzu uste?